Ea, Josu, atxe izkiarekin hasten da. Datorren igandean, urriaren 28an, gure eskudagok Donostian antolatu duen kalejira erraldoian, ze elementu izango da ezinbestekoa? Amaiketakoa. Tira, hori ere bai, baina bada beste bat zentralagoa. Harri jasotzaie. Beste aukera bat emango dizut. Gardena izaten da... Aurrak. Bai, baina ez da umentzat bakarrik. Helduak. A ber, kontzentratu. Gure esku dago da... Hirugarren adinekoak. Gauza bat... karratua... Hernani harrak. Azaroren 28an Donostian egingo den galdeketarako zer behar da? Azken aldian Katalunian lehan modan daude. Hipsterrak. Ea, oketori mai gainean jartzen dena! Hautsontzia.